Gora San Fermin. Martxa lasatasia musu bat, ia, mua, mua. Viva hiri buruzagia. Urteroko oiloa ipurdi hauek jarri zaizkigu, zoragarria hortxe Klin Fernandez larrialdi zerbitzuetako zuzendari ordea eta Araceli Sergio Aguilera, Tafallako ziu mugikorreko erizaina izan dira, txupina jaurti dutenak, ze hunkigarria euren arteko besarkada hori be bai, bueno, besan dutelako, oso hunkituta daudela, jendeak, bueno, ba, ohor hori eman, dielako. Babes hori, aitortza hori. Ze ederra izaten dan, eh? Eta txupinazoarekin, txupina jaurtita, bueno, kontatu zuen Hemingwayk orain 100 urte, fiesta eleberri The Sun Also Rises, irakurri dut. Irakurri duzu. Irakurri dut, Eta? azkenien. Bueno, ba, sasoikoa, mende bat daukan, Bai, ez da, nabaritzen liburua, baina adina. Hemingway, zale banaiz, baina nabaritzen zaio adina. Bai. Baina, ederra be bai, bueno, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrerako, Hortxe, baina Araceli eta Klein, Begira, begira, begira. agur egiten, bueno, ze momentu izan behar dan be bai, ez da? Bai, gauza ederra. Hemendik, Burgoen plazatik usaitzen al dugu, bolbora usaia, ez dela? Niri asko gustatzen zaidana. Niri ere bai, Pila batez txikitatik, esan da, bai. txikitatik, bai, maite dudan usaia da, bolbora usaia. Eta badituzte 40 bat, suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ongi ikusten da, zuziria, uzten duen arrastoa eta eztanda hor, zeru erdian. Bueno, esan dugu, tradizio 31. urtean lehenengo, txupin jaurtitze hori, baina berrogeiko hamarkadatik eta ja udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira, ba, pandemiak urteetan eta, Bi salbuespen. hori da. Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun halako, barniz moduko bat, baina hogeita hamaikan, 1931an, Juanito Etxepare Aramendi izeneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa. Lehenago ere egiten ziren holakoak, Eta Gerra Zibilak, ebatzi zigun hori, Juanito, Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 41ean edo Joakintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Ze giro, ba hortxe Nafarroako larrialdietako zuzendari, ordetzak izan du, txupina jaurtitzeko ohore hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu esan bezala, bueno, ba, txupin txikiagoak, jaurtitzen ari direla, Hori da. udaletxetik, bueno, ba, bestelako langileak izan direlako euren arteko, bueno, besarkada horiek, Itxaso medikua ere izan dugu gurekin, eta bertara joatekoa zen, guztiek, batera bizitzeko une hau, une magiko hau, momentu hau. Ba, botako dugu lerroburu prototipikoa, ez da, eztanda egin du jaiak, eta eztanda honek eramanen gaitu gupida gabe, uztailaren 14 arte, agenda oso oso trinko batekin, gero bakoitzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Ba, udaletxeko, plaza horretan, txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula,